Kantatzeko adinik ez dagoela, erakutsiko digu gure urrengo bikoteak. Elena eta Agurtzane. Donostiarrak 57 urte batak, 61 besteak. Beraiek ez dakite, aukeratuak izan direla. Nola hartuko dute berria? Goazen sorpresa ematea. Kaixo, Agurtzane! Ama! Gaitxo! Agurtzane gizalari iztimuino naiz, 61 urte ditut, eta izatez Idiazabalen jaioa naiz, eta bueno, bain Donostin bizi naiz. Kantatzea gustatzen zaizu zuri, ezta? Ba bai. Zuri eta lagun bati biak aurkeztu zarete. Bai. Bueno, ikusiko dugu, a ber, zergatik bestea dudatan dabil, eta... Elena lenguan esan zidan katarrokintzegola, eta baita ere duda batzukin ibili da, jarraitu edo ez, eta, bueno, gaur oaintxe ez dakit zer esan, ze esango duen, jarraituko duen, o ez? Guk itzingo du, behakin da, zijo? Ez, nik esan... Bueno, nahi zuena, baina... behit, ama. Bai, bale. Jakingo, benolain. Gero jungo gara, lezora, euskaltegira, eta berai sorpresa emango diogu. Gaizki irudituko zaioala? Bai. Bai? Seguro. Genio txarra dauket, Euskal. Guk esaten gano, jo, ez animatuak. Adina zuentzako ez da oztopoa, bialdu ez dute bideoa, kantatzen oso ondo, ibiltzarete bideoan. Ez da, kontatu, ibiltzen zarete ez. Bai, kantu jiran, eta asko ibiltzen geha kalean. Kantu jira, hori zer da kantu jira? Bueno, hilean behin kantatzen deu talde bat, alde zarrian eta bueltak abiltzen geha, kantari eta ala. Eta nera matzako kantua da bere ametsa. Osea, bere ilusioa, bere bizipoza, bere dena. Nik uste jubilatzeanean, ahal izango balu, kantatzen luke. Asko ze gauza gehiago egiten dituzula, antzerkia, marraztu, ze kontau, artista hutsatzea. Oso espresiba da, oso zakit, gelditu da, blokeauta. Hau irekita eta ez nun espero, eta ni mobilakin, eta derrepentian zueko horrein beste jende. Bueno, sorpresa hundia. Azalduko dizuet, ordu bat daukazu, orain prestatzeko. Zure mugikorra emango diazu? Bai, sukaldian igual. Horia, moderno. Vale, gero bueltatuko dizut, biak eramango ditu. Vale. Bueno, ordu betea orain hasten da, bale? Vale. Venga, oso ondo. lagundu jozuzuk, amai? Venga, gero arte. Ze, amai, bakero batzu? Txiki da, eusken dirorik. Horik ez, orduan zen nahizu. Nire zen nahizu gona? Ba ez, prakako beto. Prakak? Bai. Egunerokoan ama ez da makilatzen, baino guapa egon nahi badut, bai. Makilatuko da, pues Espainia margotuko ditu naranjaz, begitxoak ez da zerrimela emango du, urdina, berdea, bai. Makilatuko, jakin balu pelikoa dira jongo zen, baina, txekin, Ia, eta rimela pixkat. Bueno, grazi pixkat hartu ez? gehiago, eskabotaz ez gehiago. Baina no agotar. Ama, ni daude. Nika guazte. Oso papureka, sí, korri. Agurtzane eta Dorleta bidean daude. Gu aurreratu gara, Lezoko euskaltegira etortzeko. Hemen bai dago Elena klaseak ematen. Agurtzanek Elenari ezin izan dio ezer kontatu, nik daukadalako bere mugikorra. Goazen sorpresa ematera. Klasea bukatu du, badator. Kaixo, Elena! Ze ondo! Badakizu nortu garen? Bai, imaginatzen dut. Eta nundi gatu zen? Bai. Izarrak kalean saiotik. Aukeratuak izan zarete, Agurtzane eta zu? Bai. Bai. Kantatzea gustatzen zaizula esan digute. Bai. Eta, kaletik kantatzea? Problemari gabe. Nik Problemari gabe. hortarako lotxarik ez daukat. Hemen ibiltzeko bai. Hola ibiltzeko bai. Eta afizio hau ze, zure amak ere kantatzen zuen. Bai. Baina ez dakit, ez da torkit hortik, Ez?
Ez dut uste, bueno, agian genen bat izango dut ez daken nolakoa, baina ez, hasi naiz, orain dela gutxi. Kantu jirakoak hasi zirenean, honek bereekin batera Animatu zinen, eta zertarako erabiltzen duzuzuk musika? Desahogatzeko. Estresa kentzeko. Hori da. Agurtzan eta Dorleta kanpoan daude, gurekin etorri dira. Segundu batean ateratzen gara. Bale. Ogatzen. Atera gurekin. Zean nengoen. Ai, ama! Eta utzi ditut hor gaixuak eta... Ez buka bala. Ez, orain bukartzear ginen, baina bukatuzu baina ez, hola, teatzeko. Bale, bota. Zer nahi duzu egitea? Oraintxe jasoko zaituzte furgoneta batek, eta... Makilatu gabe. Bueno, nik... Honek... Bueno, disimulatzen da hori ez da ikusten, lasai egon. Bongo gara, teko sorpresa batera, abestuko duzu, animo eta suerte. Segi! Elena, Baina duzea flipauta, ez? Bueno, holako zerbait espero nuen. Bai, esperitzen duen. Espero izatea, baina gero bizitzea desberdina. Baina, Hauek baino gauzakarragoak izango dira. Bai, amak etzun espero ba. ez, Horri gaitu. de batikan. Akizu? Eba, Ez, de batik aurrea. bai. Bizkaialdea. Bizkaialdea. Zer batek pasatzen duzu, Niri Ondarro aldea. luzea egiten bazai, lo garatuko nez. Dagoeneko kalean abestu beharko duzula badakizu. Baina zein hiritan, Donostian eta gainera jendez gainezka dagoen leku batean. Donostiako Cervantes Plaza izango duzu gaur eskenatoki. Hau da zure aurkaria bidali digun bideoa. Ea zer iruditzen zaizun. Sargoi denean berriz, maitasunezko euri. Benetan? Maitatzen zaitu darako, kantatzen dizut zuri. Ai, ama, kexalaz. Hala. Honek irabazeko dugu. Hori kontxan da, ez? Seguro. Kontxan da, Zer, ez? plaza Cervantes? Bai. Ondo kantatzen zen. Ondo, hombre. Horra bat, ez dauka problemare. Etarako Gitarra nuke badakigu jotzen baino. Beno, ongi etorri, Etorri Dorleta, Elena eta Agurtzane. Zer moduz? Urduri izatozte? Pixka bat? Beno, oso ondo. Begira, hortxe atortzen lehiakidea. Kaixo Goreti, kaixo Maria, zer moduz? Jarri benera alboan, mesedez? Beno, hauek izango dira zure aurkariak, Agurtzane eta Elena, urduri zatoz? Piki bat. Bueno, hasi arte, ez? Bai, Seguro. hori da. Beno, badeno gaude, hasiko gara, ez? Bai. Goazen eskenatokira.